Orduan guri esan bezko hemendik berrai urtea ba eskola guztietan euskaraz ekotiko eta unibertsitatean euskaraz ba eskeren ziristuko seguru asko. Maistan denborako ikasleak izan ginean, bigarren aldiko maistan denborako ikasleak unibertsitatean. Zoleku, ba, dotoriak guz ginen kontuak eta nordua jakina, baina hamasei garren mendeko patixo batean jola zitzen genuen, bete ezo, ba, tenteka eta harraparrapoka eta... Ba. Unibertsitateko patixo dotoria hartan duen makila bat, mazta bat banderia jasoteko. Orduan, banderia jaso eta jaitzitxe esan egunero. Eta ikusiko behatzitxean eztenio sartzen ginen eskola, danak ba, hilenetan jarri, ba, era militar samarro batian, eta kanetan, salbe bandera de mi patria salbe, ien el alto siempre desafía al viento, luzio da, baina ez du bukatuko. Eta hori zazpi urtien kantegoen. Geografia ikasten gero, munduko erreka guztiok, mendixok, itxasartiok, lagugok, orduko estaduak eta hiriburuak eta bar, eta Europako eta eskarraga Afrikan ondiok lagua karik eusen, estaduak, gero torrezien pila bat, inguruko ba, aizkorriko mendikateko tontorrak eta horrek etxien ikasten. Eta herriko erreka pesta eta ze esanik ez, ba, Gipuzkoa eta Euskal Herriko zeak eta onzea bai. Espainiako mendixok eta errekok eta provintziek eta hori gauza guztiak bai. Ni genitzen fan ez arantzazu eta ez hauztin dut da, nahiz da ebilizia batu nire atzetik, baina fanetan, Zaturranea ba, Eliz Barrutiko zeben eixoa. Eta horren aldaketan niko sakone izan zen niretzat alderdi askotatik, ba, gu zeko ginen, lur barrukuak, itxaso ezautu ditin gabe, ba, guraso infantati baino, ero, ba, guetzat itxaso benetako deskurrimentu bat izan, zanak urte bete osua, ba, Zaturranen neguan gainak gehu bakarrik. Aldaketien izan zen, bueno, ikasketak eitzenak, o danak itxen gaben, bueno, danak erderaz, eta latini ikasten behar ziginen hor duen, klaro. Eta, baina kantuek eta asko ja ingoen euskeraz. Aturraran gotxoko politontan pozibizi gera, eta barra. Eta, bueno, hori niko baresia zen, guretzat. Eta gupenea esan ginen Donosti, ez? Eta, han justen, neko, bueno, ez dut esaten, askatasun da libertad da duzuen bizi ginen, baina, ete kanpuan. Eta Donostian berriz, barrua sartu eta ginen. Hiru eta hamarreko hamarka daño, hemen Unibertsitate Publiko egiten. Orduan, euskara eta euskal mundu lantzeko lekua zian, zeben eixuek eta konmentuek eta horreik, enteo ginen, Basala Lizardi, Basala Laosi eta Horixe, Garoa, Gresala, Txomaina Agerrenak, eta beste liburu asko. Pasa ginean nire filosofi ikastea, banik ze filosofi asko ikasen ere, baina orduantxe urten barri izan Mila Santaren Historia Literatura Baska. Eta bilizantek beste lan bat topi edatitzen zeukan, antezuko frelio, baina nik antezutik zeukaten eben, biztaz eta bar, eta nik akotxi bera ino irekurren eben, eta zaletu nintzen, ba, euskal literatura bat bazala, konturatu nintzen, hor gozatxu egin ziren, ba, aldizkari bat euskia zatatzen hasi ginen, gugin gaben alako bilera orduan klandestinoa esan, abe, uste, iruta laua nik uste zoi urti importanti izan zela niretzat alderdi horretatik. Eta bat ete egin geben Lazkaon bilera bat iparraldeko ikaslia zemeixokoak, bizkaikoak, gipuzkoak eta napar pare babe etorri ziren. Eta iru lau egon pasau egituat han. Eta orduan, hartu egon hori diko importanti izan zen, bueno, betzat, bazala, euskara bat, euskal herri bat, eta garen arteko lana itxeko modua. Gero,
ba, gure ikaskide batzuk eta ni honetan lehenengo aldiz euskaltzen diren kongreso batean Loiola. Mente, ja, sartzen hasi ginen ba, euskara mundu horretan, ez auketan, ba, liburuak ez ezik, ba, zea, bai, idazliak eta filologoak eta kontu esan euskaraz egitxia eta egin ahal izatia eta hori erakustia jentia, ba, euskara be, beste ikosu batutako, bolixio gola, ez bakarri berso egiteko edo eliza liburuak. Iruruiko markadia beste arrazoi batzua tipe Euskal Herrian ba, aldaketa hamarkada bat izan zen, orduan sortu zen, ikastolen movimentu injerketia, kantagintza barria, barri xori, estoka meiru eta abar. Zeruko argia aztekari bihurtu zen, ordu arte zen aztekaririk hemen, iparaldin herria, baina hemen zen ezer. Ja, kasetreita datik abar. Euskalduntze alfabetatze, zer, Ricardo Arreik eta aurrera erundako prozesu euskaltzen ditxegin batea. Gure jenera zein jutu okitxe zegoen danetik itxia. Ba, gu egin biaren, zanetan, itzuli, idatzi, zuzendu. Ni teatro talde zatu nintzen, bitima laukateko zuzendu ere emoa. Baina gero, papela emioena, protagonista papela emioena, uste zuoldo fan zala. Eta hor da, nire kartu biti zanen, lehenengo obran, papela. Eta, bueno, eixa, bueno, oza, politxe beba zidan, esate bateako, ba, gero nire Andria izango zana, ba, ez autu lehen dikitzen egin, baina hanu elkartu ginen, plazako danta nire nintzen anbizte joaten, da gero bat, teatro taldea elkartu ginen, da gero eskundu ginen.